bere xumean, atzoko besten oroitzapenak, oraindik han urrunean, ea ze giro aurkitzen dugun, San Esteban egunean, San Esteban egunean. Oraindik batzuk kendu gabean, akaso atzoko nagiak, baina parean gaudenak behintzat, eskuprest belarria diak, ez dakit garen garai bateko, itzontzi sermoilariak, plasta ustu den momentu hortan, bagatoz bertsolariak, bagatoz bertsolariak. Bersolariak jende urria, duelako maizko ondena, ta herritarrak abitu dira, ailegatzean orena, baina aurpegiak begiratuta, unain non dago problema, gure aurrera etorri data etxe bako txeko bena, etxe bako txeko bena. Ta hori beran esaten bada, berba polita hori da, bertsolariak dagoenari, egiten baitio tira, zuk ezagutzen dituzu nonbait, jarri baitzara begira, mailan ikusi aldudanetik, neure kintakoak dira, neure kintakoak dira. Ta ala ere egin nahi duzu, zure kintakoen alde, oso gustora etorri dira, bertzela beraiei galde. Atzo baitzuten lehen eguna, herri honetan talare, zure kintakoak etorri dira, gazteakoean daude, gazteakoean daude. Nonbait agitu egin zaizkie, maiane oiei indarrak, burkoari pega eginda, hileak eta bizarrak, egun bateko parrandarekin, gainditu aldituzte marrak, goiz eta gaua ibiltzen ziren, garai bateko nafarrak, garai bateko nafarrak. Baina berako egoera hau, justu antzekoa ez da, zelaietari eta Inesei lehen entzun diet protesta, buruko minez eto
nolabait gauaren truke. Gau ez da egunez ibiltze horrek, behar du hainbat birtute. Irten ezkero bi eguneko, erreposua behar dute. Zuk ere noizbait eukiko duzu, 50 piku urte, 50 piku urte. Baina oraindik ez nioke nahi, nik erreparatu horri. Oraindik ere gazteak ditut, ezaugarri ta jatorri. Goizez ordea konturatu naiz, bi masailak gorri-gorri. Egun honetan inoiz enintzen, unai berara etorri, unai berara etorri. Ta etorri zara ta egin dizu seguru asko mesede. Baziren dantzak bada bertsoa, ta hainbat izlari trebe. Ez irtetea ote duzu ba, bortzirietara lege. Maiane mundua existitzen da, lesakatik kanpo ere, lesakatik kanpo ere. Baina San Fermin pasatu zen da, janegoen nekatua. Alere dantzak ikusi ditut, ta ikusi dut datua. Lesakarekin konparatuta, horretan naiz ohartua. Hau lesakakoa bezalakoa da, bersio mejoratua, bersio mejoratua. Eta hori zuk gaur onartzea, notizia badugu nio. Bihotz zabalik iritsi zara, gaurko honetan onaino. Dantzak politak izanagatik, bada ekaiz bada laino. Neska gehiago aritu da gaur, zubi gainekoan baino, zubi gainekoan baino. Hiru urteetan dantzatu nuen, ta bota nahiko izerdi. Ze egitura matxista on bat, neukan aurpegiz aurpegi. Hemen ordea guztiak neskak, hortaz botaz hainbat egi. Hurrengo urtean egin beharko da, beraz igual erdi eta erdi, beraz igual erdi eta erdi. Tradizioa sarri izaten da, erreakzioan jabe. Herririk herri, auzorik auzo, izaten
izaten da nahiko alde, baina seinale txarra mundua, baldin bada bare, urak ezin du biderik egin, zubi batzuk bota gabe, zubi batzuk bota gabe. Eta horrela abituko da, ura erreka hortan bera, baina nere ustez hortan ere du nola izan dugun bera. Dantzak bakarrik ez dira gehiago, bada nere arabera. Ikusi alduzu aurten gurtean nork dantzatu dun bandera, nork dantzatu dun bandera. Ikusi ez dut egin nik baina, bai aditu diet adi. Herri honetan lehenago ere, zenbait kirolari handi, ta gaur irantzuk emana omen, astindua banderari, bere aitortza egin behar zaio, bide urratzaileari, bide urratzaileari. Futbolean ta pilotan ere, izan dolako nibela, ta gibeletik etorri zaio, ondotik neska tropela. Dantzatu duta txaloak gero, jo dizkiote horrela, modu batera adieraziz, guztiak ados daudela, guztiak ados daudela. Eta herriak aitortza hortan, bere jarrera ta gogo, futbolaria, kirolaria, bide urratzaile zoro, nola ez gara beste guztiok, inbidiatan egongo, nik gaizki egiten dudan guztia, egiten du berak ondo, egiten du berak ondo. Ai, kirolean ez zara ona, ta horri zenbat etekin, baina bersotan gustora zabiltz, behintzat ekin eta ekin. Hemen fatxada begiratu dut, lehen eta nahi nuen jakin, baldakizu zer pasatu den Espainiako banderakin. Zerbait entzun dut edo iritsi zait, denak ez dit egin ies. Hor dagoela ere aditu dut, ta esango dut tamalez. Kendu zutela erre
agertzen da kurbako emakumea lehen. Ernaiko batzuk igo ziren ta jarri ahalik altuen. Bideoa ere igo zuten ta grabatu alenago hemen. Baina ni ere etorri naiz ta berriz hemen zen mekauen. Aizu etzen ez bakarrik heldu norbaitek jarriko zuen. Naizta begiak ia odoldu kolore hoiei begira. Naizta ulertu horren atzean egon liteken movida. Normaltzen hasi ezote zaigun nire kezkak hoiek dira. Ta batzuk igual esango dute Oiartzabalengatik da. Ene futbolak herri ontara ekarri duen kaltea. Zeren txapela lortu zuten ta ez da kasualitatea. Hemen dagoen jende taldea berez dut agitz maitea. Baina iruditu zait lotxatu dela herri hontako alkatea. Nik bertxokide izan nuena ta orain alkate arraro. Baina bizitzak eroaten gaitu uste ezean harago. Espainiakoa hor dagoela nonbait derrigorrak abo. Baina ikurrina ere hor dago mende erdi geroago. Hori gazteek paratu zuten badutelako indarra. Baina alkatea berriz jo puntun ia eginez negarra. Eta oraintxe konturatu naiz daukazuen zoritxarra. Kasualitatez zu bezalaxe berare da bizkaitarra. Maiane hasi nahi ote duzu txinparta eta tiro festan. Gaizki bukatu ote daiteken, naizta ez den nire kezka. Hasi zaitezke bizkaitar hori, buruz edo non galdezka. Ikurrina horiren nafar batek diseinatutakoa ez da. Beraz Bizkaiak utzia digu nonbait arrasto sakona. Utzi dezagun bizkaitarrena bakarrik zen eta broma. Eta atzo Aiber
txupinazoa bota zutenak behintzat ziren jende ona. Aipatzekoa noski Maiane atzoko txupinazoa, garai bateko soldaduskara luzatu baitzuten soa. Aspaldikoa dirudi baina da gaur-gaurko arazoa, berriro egin behar da Euskal Herri osota intsumisoa. Lehen derrigorra genuen armada eta orduan akabo. Intxumituak joan ziren batzuk eta zorionez klaro. Ta gerrateak berriro daude ia gerozta gehiago. Zalantza daukat ez ote gauden lehen baino okerrago. Ez dugulako espabilatzen eklipse ez meteorito, geure miseriek beharko gaituzte zibilizazio lez ito. Pentsa munduan zer dagoen ta pentsatzen dut neurekiko, seguru behintzat arma gehiagok bakea ez du ekarriko. Ezeren armak ekartzen baitu ia soilik dolorea, baina bestetan bederen dugu poza eta kolorea. Begira Luka itsasontzian izan zuen adorea, ongi etorria egin diote loiun baino asko zobea. Ze noski loiun ez zuten izan, kantu oiuta zorion. Orduko bari amorruz eta minez begiratu nion. Gu arro eta lotxa arazi ez da gertatzen edonon. Berriro ere jakin beharko da ea bingenek zer dio. Baina utzi dezagun bingenen itzala, eta erkero porrak behingoz arditzala.
gara hortan ere ados, disfrutatu litezke, edonun edonoz. Goizez etorri zara gauez bazatoz, goizez etorri zara gauez bazatoz. Berara etorri naiz tarteka, eta batzutan ezin mantenduz oreka. Lehengoan egin nuen ordeanik buelta. Berez larun batean hasi ziren bestaketa, larun batean hasi ziren bestaketa. Nik horien ekien hau nobedadea, zertzara maiane ostatu jabea, atzo hasi zirela jakin dut ordea, errespeta ezazu autoridadea, errespeta ezazu autoridadea. Zu ofiziala zara zure arabera, hain nola aldatu zen dakarzun karrera. Larun batean zegon gau krosata zera, baina etorri nintzen soilik ikustera, baina etorri nintzen soilik ikustera. Eta jakin dudanez gau prosa zen bete, biziento persona bertan derrepente, mundua tarte hontan hainbeste alagote, gauez ere korrika hasi alzarete, gauez ere korrika hasi alzarete. Kirolak ez baikaitu ja uzten bakean, baina ez da izanen agian kaltean. Unai ikusten zaitut fuerte bertutean, apuntatu gaitezen heldu den urtean, apuntatu gaitezen heldu den urtean. Eliteko kirolen gaitz hortaz jakinik, gehiegi behintzat ez dut mailan egin nahinik, parranderoa ikusi eta triatlonlaririk, bitan perfil bajua mantendu nahi dut nik, bitan perfil bajua mantendu nahi dut nik. Beraz eginen duzu kirolaren greba, proposamena botatazuk berrizkeba. Neri egin didazulen baina galdera, zu etorriko altzara besta egitera, zu etorriko altzara besta egitera. Beste garai batean baietza bai pozik, baina erretiratua naiz mailan ekasik, naiz plazak ta bertsoak
ez dun falta ertzik. Ez dut festa egiten lagunekin baizik, ez dut festa egiten lagunekin baizik. Lehen besta zegonean oizenun irakin, orain bihurtu zara gauaren arakin. Zartzen hasi zara unai eta jakin, potea dezakezu zure kintarekin, potea dezakezu zure kintarekin. Hortarako akaso aukera egongo da, baina bi alaba ditut doazenak gora. 15 urterekin festa nahia sorra, beraiek botan haute gauetik kanpora, beraiek botan haute gauetik kanpora. Erran dizute aita otoi erretira, ta zu lotxatzen zara alditik aldira. Amatxiren etxea lesa kanta biba, urren urtean haiek etorriko dira, urren urtean haiek etorriko dira. Mundua aldatzea kolpe baten zer dan, orain proba harriaz lehenen bilen egan. Biak festa zaleak bakerik ez eman, aurten lezakan ziren urrengoan beran, aurten lezakan ziren urrengoan beran. Aurreko hauei buruz ez dugu kantatu, Nerekin tokideak zuk ez aztoratu, pixka bat zarxiagoak dira eta barkatu. baina arkupe hau da denontzat ostatu. Ostaturik ez dela ohartu naiz baina, Altzatek ematen du beraren tamaina, Nafarroan xeler gelditzen da baina, ea egiten duten atzo gauez aina. Atzo anlesakarra zen egiten txanda, behin irtengo herritik ta dena emanda. beran ez dutelako nahi egin parranda. Joan ziren errekako urpila edanda, nonbait txikitu dute ere aurparkea. Gizonak aizeguru kasualitatea, Kontua da kanpoko jendea izatea, zeba egiten dute herrian kaltea. Olkorik ez da behar ongi pasatzeko, batzuk ordea beti buru gogorterko. sartu behar genituzke guztiak etxeko. Txoporik ez aldago bertara lotzeko, hemen ez aldautura txopoa jartzea. Hori altxatzea da Kristoren trantzea.
da jentea markinetik ekartzea. Ez da horren gauzaila hori aldatzea, markinakoa baita herriko alkatea. Gure gertuko herri eta herri maitea. Barkatu iezaguzu berriz erratea, Han ere ohitura errekan ura edatea. Hainbeste amerikano eta zestalari. ohiturak bai bitxiak hortan ainaz adi. Ez ziren hartzan joan dira arro handi. Ta gu hementxe gaude bizoro kantari, aurreko publikoa dago hain isila. Hariko dira gure bertso honen bila. Jada egin dituzte lokuluska pila, Pote bat hartu nahi ta isildu dadila. Hau da egin naia ta hau iritsi naia. baina ez da hain zaila ta hain txarra ta jende lasaia. Igual deskantxurako badute garaia. Ta erran dezatela izan dela guaia, beraz azkena ere bota beharko da. Gainditu ote dugu gaur berako proba. Behintzat gainditu dugu mugaren denbora, Zuek ondo bazaudete geu ere gustora. Eskerrik asko berako jende, etzan ez giro tristea, luntxik gabean errazago da, isiltasunai eustea, gozatu dugu jira, orain berriz herrira, autopistan ez ustea, igual gehiago kosta behar zait, Durangora iristea. Igual gehiago kosta behar zait, Durangora iristea. egun honetan etorri al nintzen, hasieran nun zalantzan, baina plazara etorri
Desinbera, izurrite ezberdinen kontrolean adituak. Edozein izurriteren aurrean arazoak nondik heldu diren aztertu, ekintza plana sortu eta horren aintzinean hartu beharreko neurriak erabakitzen ditugu. Xagu zein arratoi hiltze tratamentuak. Edozein insekturen aurkako tratamentua. Desinfekzioak. Egurrezko egituretan zein altzarietan xilofagoen aurkako tratamentuak. Hegazti ezberdinen aintzinean egindako kontrola. Desinbera. Ibardinen biok benta. 3 solairutan banatuta jatetxea, supermerkatua, moda, osagarriak, lurrindegia, estetika zentroak, kirolak, albaitaritza produktuak eta burdindegia. Beran, Ibardingo lepoan, paisai zoragarria zinguraturik biok benta. Naturan egun batzuk pasa nahi, etorri hotel baztanera. Bista ederrak dituzten logeletan atseden hartu. Familiendako leku paregabea, igerilekua, parkea, jardin handiak. Etxeko maskota ere etorri daiteke. Gure erretegian prestatutako kalitatezko janaria dastatu. Arrozetan espezializatuak, bertan jateko edo kanpora eramateko. Kafetegian, plater kombinatuak, razioak, merenduak, denetatik dugu. Lasaitasun bila bazabiltza bizita gaitzazu. Erreserbak egiteko deitu 948-500-50 telefonora. Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoak kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elek berri.